Lagunok, arpidedunok, euskaraz zer ikusi, entzun edo irakurri bilatzen duzue. Laboral kutxan badakigu zer ikusi, irakurri edo entzun dezakezuen. Urtarrilean, zuzeneko musika maite duzuenok, euskal talde ezagun askoren kontzertuak dituzue aukeran. Kerubiak Bilbon joko du Negufest jaialdian, Errobik Iruinan emango du bere itzulera biraren azken kontzertua eta Esnebeltzak Bilbao Arenan emango du bere karrerako azkena. Nahiago baduzu etxean geratu, primeran plataformak Gazteak estreinatu du. BBC 80 egin zuen kultuzko telesail sailka ezina. Irakurgaiak bilatzen badituzue, Angel Ertsundirena ezten hiztegi gogoangarri bat argitaratu du. Eta sarean arakatuta, guk literaturaren historia aldatu zuten Edgar Allan Poeren ipuin izugarri eta iraungi ezinak topatu ditugu. Eta bukatzeko, azken gomendio bat ere bai, Berbaxerka, egunero, 20.000 lagun inguru lapatuta dituen hitzak sortzeko eta hizkuntza trebatzeko jolasa. Hori guztia, urtarrilean, otsailean gehiago.